Datorren otzaialen amasortzian, osteguna, Gernika Lumon, Astran, Seiter Bakioko herri memoriari buruzko itzaldi izango da, Ipes elkarteak antolatuta. Ametz jaure gizar, Bakioko alkatea eta laure uri arte, memoria lantaldeko kideak izango dira itzaldi honetan islari. Bertan, surine goitia ikerlariak aztertutako mila bederatzerun eta hogeta maikatik mila bederatzerun eta berrogeta bostera bakion jasozenaren inguruko datuak izango dira, eta baita bakioko udalak eta arantzadi zientzia elkarteak elkarlanean labairu fundazioarekin laguntza modura, Bakio mila bederatzen dut augeta masei, mila bederatzen eta berrogeta bost, giza eskubiden zapalketa eta errepresioa gerra zibilan, eta lehen frankismoan liburua aztertuko da. Itzaldian segurtasun neurriak errespetatuko dira eta bertan besteak beste bakiok toki estrategiko modura mila beratzerun daugeta maseiko gerran izan zuen garrantzia aztertuko da. Herri txikie izan da ere, soilu jatamendiak jata mendiak albo-alboan izan da, inguru honetako kontrola irabaztea funtseskoa izan zen faksisten zat, bilbora kostaldetik urreratzeko. Horregaitik borrokaldi latzak egon ziren bakio.